Ni ustez oso ondo egon da, eta beharrezkoa ikusten dut. Hunkigarria iruditu zait, ze azkenean ingurukoak beti esate digute nolakoa den, zinturoia jarri, alkohola ezean, gidatu ziren ez dakizia, baina ikustezunean, ja, askoz gehiago ikutze izu barrua, eta jartzen zia bestean, azalean, eta como que kontzientziatu ite izu. Imaginak ikusterakoan ikusten duzu gero efektuak dazkala azkenean. Ez da dana istripu bat eduki eta geho ja ospitalean dana ez, geho kalte asko egin dezakete horrelako istripuak. Zein da zure izena? Joseba. Joseba, egunon. Zerk eragiten ditu istripu gehien gure artean, Joseba? Kotxeak edo bizikletak. Eta eragilea zein izango litzateke? Bizikletan edo kotxean zoazenan istripori eragiteko? Alkola edo drogak. Oso ondo, alkola. Zer gehiago, adibidez? Drogak. Drogak baita ere, eta beste zeo zer? Mugikorrak. Nei ideia ona iruditu zait, azkenean goitua gaude pertsona bat etortzea, estenatoki batea eta bera entzutea, eta azkenean hori egiten du gure, erakarri egiten digu guri ere baitze, azkenean ez dugu inoiz ikusi olako makina bat edo, eta orduan azkenean erakarri egiten dugu, entzutea eta dena. Danak parte hartzen dugu eta gure iritzia eman ditzakegu eta oso ondo iruditzen. Zein da errepidean egin behar izaten duzuen lana, Luis? Bueno, trafiko istriputan gure lana izaten da batetik pertsonak soroztu eta erreskatatu, eta bestetik istripuan bertan sortzen diren bestelako arriskuak saihestuz. Beraien esperientziak dela eta ikastezu beraien akatsetaz eta azkenean hau dago ondo zuk ikasteko eta zuk akatsoiek ez diteko. Adineko andre bat, bazegoen baseatzen, bere alabaren besotik helduta, eta, pixka bat errenkazte bilen, makila batekin. Eta batean agertu zen Madonna Zeltek aldera, Hondartzara aldera, patin elektriko bat, abiadura guztira, ziztu biztian, gure bikotearen ondoan pasatu zen, izutu ziren bikotea, izutu zen, eta, emakumea desorakatu egin zen, eta lurrera erorizten, zoritzarrez. Aldaka apurtu zitzaion, eskumunturrekoa, eta sudurra. Abiadura desegoki batekin norbaiten ondoan pasatzen basea, ja hori da nahiko norbaiten bizitza suntzitzeko. Ver las cosas y que te digan las cosas te hace abrir la mente y te hace situarte en la realidad, porque al final esto pasa siempre y pasa mucho, pero como no nos pasa a nosotros, pues no somos conscientes de ello. Imaginatu gauzai pasatzen dela eta gaizki pasako nuke. Erabilgarria iruditu zait. Tenemos que tener más cuidado y ser más conscientes de que la carretera es peligrosa. Baliagarria.